Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Arantzadiko parkera gerturatu gara. Jon Urrestarazu elkarrizketatzera. Bidaiatzea izugarri gustoko du. Urtean zehar dirua aurrezten saiatzen da, eta mordo bat daukanean ospa egiten du. Munduko leku ezberdinak ezagutzera. Bere bidairik esanguratsuena duela 3 urte Asian barna egin zuen. Bere abenturak entzuteko irrikitan nago. Zuek ere? Goazen ba! Ba, arratsaldeon, Jon! Aixo, zer moduz? Zer moduz, ondo? Ondo, hemen. Txantrean, bai. Auzoan, Arantzadi parkean, gustoko duzu Arantzadi parkea? Bai. Etxean baldin bat zaude eta hori bueltatxo bat eman baldin baduzu, hau da, beti izango da lekua, ez? Naturan zaude eta ibili asko dituzu egiteko, osea, que perfecto. Bai, etxe ondoan, baina... Bai, 5 minututan hemen gaude, osea, que perfecto. Oso ondo. Ez dirudi iria. Ez dirudi, egia da, bai, gainera zaldiak eta, ez? Bai, baratzak. Arantz joaten bazara, saldi batzuk ikusiko dituzu, eta bat. Eta zu, bidaiari, gizon nahiko lanpetuta, zaude beti, ez, Bueno, batzutan. Bai, kotu zoigu elkarrizketa... Bai, udan zehar beti lanpetuta nago. Azken finean, nire bizitza modua azken urte hauetan izan da beti hori lan egitea uda eta martxotik irailara eta gero irairatik martxora bidaiatzea, ez? Edo beste leku batera bizitzera joatea. Eta, karo, orduan beti udan zehar oso lanpetuta nago, egiten dut alduana, hori diru bateratzeko eta ze... Zure funtzionatzeko era, ez? Orain arte, ez? Hori da. Pixkat dirua egin eta gero... Horregatik lanpetuta egoten naiz, udan zehar, baina gero ja libre, osea, que gustora. Bai, oso gustora. Eta zer da bidaiatzearen, ezakit, zure gauzarik kutxunena edo maiteena, zergatik gustoko duzu hainbeste bidaiatzea? Nik uste dut bizi izan ditudan sentimendongatik. Azkenean, hemendik ateratzen zarenean eta inoiz ikusi ez duzun leku batean zaudenean, nik sentitzen duana da pasada bat, ez dut hemen inoiz sentitu, eta azkenean da, ez dakit, droga bat bezala, ez? Asko gustoko duzu sentsazio hori eta errepikatu nahi duzu ahalik eta gehien, ez? Eta baita ere jendea ezagutzea. Jendea ezagutzea maite dut, eta geroz eta jende gehiago ezagutzen baduzu, eta gainera munduko jendea ezagutzen baduzu, ez bakarrik ezaki zure hiriko jendea edo zure kultura berdineko jendea ezagutzen baduzu, bale, baina ja, ezakit, beste leku bateko edo munduko puntako beste pertsonat ezagutzen baduzu, asko ikaste duzu, asko irakasten duzu baita ere, eta niretzako hori da, ezin da ordaindu hori. Gero, bueltatzerakoan, bidaietatik, tristura pixka bat sartzen zaizu edo ondo moldatzen zara baita ere lan rutinarekin eta? Bueno, a ber, tristurarik ez daukat bueltatzean, karo, ez dakit, nik egin ditudan bidaiak edo kanpoan egin ditudan esperientziak, normalen izan dira 6 hilabetekoak edo 5 hilabetekoak, bai. Orduan, gertatzen dena da, bueltatzean, gogo asko ditut bueltatzeko, nire jendea ikusteko, ez? Nire hemengo planak ere egiteko, ze
Nik maite dut bidaiatzea, baina baita ere maite dut hemen egotea. Vale. Nire lagunekin egotea, azkenean, ez dakit, hemengo jende askok, ez dakit, sentsazio hori, maite duela bere lekua, oso gustora dagoela bere lekuan, kaseros, ez? Bai. Modukoa. Nik ikusten dut nire burua, bidaiatzeko modukoa, baina baita ere kasero pixka bat daukat barruan, ez? Eta orduan, bueltatzerakoan, normalan bueltatzen espozik, gogoekin, eta triste baita ere atzean uzten dituan gauzengatik, baina baita ere egia da, buelta naitekela nahi dudanean, ez? Orduan, horregatik ez, tristurarik ez daukat. Ilusionatuta bueltatzen naiz. Osea, ez da hemen zerbait falta zaizulako, ez da hori bidaiatzeko arrazoia, baizik eta hango kanpoko esperientzia gustatzen zaizulako, ez? Bai, sentsazio hori bizitzeko. Jendea ezagutzeko, sentsazio berri horiek bizitzeko, leku berriak ezagutzeko, eta nire burua beste egoera batean ikusteko baita ere. Baina ez, gero hori, bueltatzerakoan, baita ere beti martxoan bueltatzen naiz, nik hemen daukat lan bat maite dudana, eta orduan, zein da lan hori? Bela begiralea. Behitu? Bai, bela irakasten dugu Aiozen, aste urdinean. Eta, kanpamentuak dira, orduan martxotik ekainera arte, hori kanpamentuetan gaude, eta eske gaztelenetik ostiralera nire lankidekin nago, bungaloetan bizitzen, 7 ordu egite ditugu lan, eta gero libre gaude, eta orduan martxoan beti egoten naiz, venga astea ja, gogotxu, ez? Oso gogotxu. Orduan ilusionatuta ere etortzen ez horregatik, ez? Eta noiz deskubritu zenuen bidaiatzeko, ez dakit, edo bidaiatzea asko usain zitzaizula, edo zein izan zen zure bidaia pixkat lehenengoa? Egia esan, nire bizitzan zehar asko bidaiatu dut nire gurasoekin. Beraiek beti izan daukate autokarabana bat, eta orduan Europatik asko bidaiatu autokarabanarekin. Orduan, barruan zeo zer daukat momentu horietatik ez. Baina egia esan, inflexio puntu hori izan zen duela 6 urte. Lagun bat Roman zegoen bizitzen, Erasmus egiten. Eta esan nuen gai hongo naiz bizitatzera. Eta, nire azken bidaia agian izan zen, ezakin nire gurasoekin duela 4 urte, ez edo. Eta joan nintzen egon nintzen aste bat, eta izan zen, nire bizitzako asterik onenetariko bat, ez? Bai. Eta, bizi izan dituen esperientzia asko, izan ziren, hoberenak, esan dizkizut lehen, ez? Esperientzia horiek beste leku batean egotea, beste jende batzukin egotea, eta baita ere, gauza berri bat ezagutzeko, ez, desira hori. Eta igual bakarrik, ez, leheno zen gurasoekin, eta beti, azkenean haiek zuten ez boterea, ez, baina igual zen lehenengo aldiz zu bakarrik bidaiatzen. Bai, joan nintzen ere lagun batekin, baina izan zen pasada bat, egon ginen bere etxean lo egiten, eta izan zen bidai zoragarri bat. Eta hortik aurrera esan nuen, venga, gehiago. Nik hau nahi dut. Hau nahi dut. Eta urtero, horietako 4 edo 5 egitea, edo gehiago. Esan nuen, hauetako 4 edo 5 egin behar ditut urtero. Eta, egiten ari ditut. Saiatzen zara. Bai, egiten ditut, oso ondo. Eta zein izan da duela gutxi egin duzu nola bidairik esanguratsuena edo garrantzitsuena edo politena? Nire bizitzako bidairik onena izan zen duela 3 urte. Lagun berberarekin egin nuen. Joan ginen elkarrekin Asiara. Berarekin 2 hilabete egon nintzen, eta gero 3 hilabetez bakarrik, ze bera bueltatu zen ona. Eta, joan ginen Tailandiara, gero egon ginen Tailandiatik, gero joan ginen Laos, egin genuen Vietnam, egin genuen Kamboia, eta gero Tailandera bueltatu ginen, irla batzutara, eta hor agur esan genuen elkarri. Eta nik egin nuen gero Indonesia hilabete batez, eta gero Filipinas 2 hilabetez. Bai. Hori niretzako izan da, nire... izan zen, lehenbiziko aldia Europatik edo egon nintzen Marroko zen. Baina Europatik edo Marrokozitik egon nahi zen lehenengo esperientzia zen, ez?
Eta izan zen pasada bat, kultura berri bat ikustea, azkenean paisai ezberdinak dira, beste geografia edo geologia batean zaude, ez? Eta azkenean izan zen pasada bat. Eta hori kultura, erlijioa bizitzeko era. Eta zergatik aukeratu zenuen Asia? Zerbaitengatik edo, bueno, pixkatola boleo? Pues egia esan, ez dakiz, nik bidai luze bat egin nahi nuen, eta ez dakiz egatik Asia neukan nire buruan. Amerikari buruz hitz egiten nuen ere lagunarekin, eta esaten genuen, Amerika, eta abigan Asia ez dakiz egatik. Eta, bueno, ja hasi ginen, Asiako bideoak ikusten, eta gauza hauek ez, eta izan zen. Engantxatzen. Engantxatzen hor. Bai, eta gero gauza da, Asia egia esan orain modan dago. Bai, egia da, bai. Baina orain arte ez da oso modan egon, ez? Latinoamerika zen pixkatola. Bai, Latinoamerika zen modan, orain Asia hasi da modan egoten. Tailandia eta barra. Hori da, Tailandia da pasada, ba, turismo masiboa dago, ez? Tailandera, bai. Baina hasi ginen bideoak ikusten, irakurtzen Asiari buruz, eta esan genuen, venga, ara joan gora. Zegatik, pues ez dakit. Etortzen zen jendeak esaten zuen oso polita zela, oso merkea, hori oso garrantzitsua esan zen, oso merkea. Beti denboraldi ona, eguraldi ona, barkatu. Gero, ezakit budismoak ere... Erakartzen zintuen pixka bat. Bai, pixka bat, bai. Budismo erlijio bezala ez, budismo bizitzeko era moduan. Bai. Gero baita ere, hori, paisaiak ikustea bideotan, joaten zen jendea eta bueltatzen zen jendea, jende horrek esaten zuen, hoberena jendea. Jendea pasada bat, emate dizute daukaten guztia, beti irribarre batekin. Igual horretan erlijioak zerikusia dauka? Azkenean, naiz eta hemen bizitzen baldin bazara, naiz eta ez izan katolikoa, azkenean erlijio katolikoak, ez dakit, baldintzatzen du, ez, gizartea. Bai. Eta han ere berdina gertatzen da? Noski baiet. Gauza da, nik uste dut budismoak adibidez beraien bizitzan daukan eragin bat da, beraik adibidez askok egite dute meditazioa. Orduan nik uste dut meditazioa egiteak beraiei oso ondo datorkiela. Zergatik, azkenean pazientzia gehiago daukate, zoriontsuago dira, agian ordu bat egite dute, ez guztiek, gero batzuk ez dute egiten, beste batzuk... Baina ohitura dago oro har. Bai, ohituta gaude, meditatzera, eta nik uste dut baita ere bizitza ritmoa oso motela dela, oso lasaia dela. Eta horrek asko egiten du bere humorean, azken finean hemen estresatua gaude beti, prisarekin, eta ez gara gelditzen, gauza txiki horiek, ez dakit, dastatzen edo, bai. Eta han bai, han beti lekalean zeuden, behiratzen zuten guztia, beti irribarre batekin, beti hitz egiten jende guztiarekin, beti jolasten. Zein izan zen, Asiako herrialde guzti horien artean, zein izan zen nola zure arreta erakarri zuena edo... Indonesia. Indonesia. Bai. Zer dela eta? Niretzako da herrialderik hoberena. Bai. Ez nintzen bizi Indonesian, baina niretzako Indonesia da herrialderik hoberena. Egon nintzen hilabete batez, eta gero hurrengo urtean errepikatu nuen berriz. Eta bueltatu nintzen Indonesiara. Beste hilabete batez, han egin dituen lagunak bizitatzera, leku berdinak bizitatzera. Lagunak egin zenituen? Bai. Hangoak? Bai. Esperientzia oso onak bizitzan genituen. Eta zoriontsu izan zaren leku batera, beti bueltatzen zara. Hori da, beti bueltatzen zara, eta nik esan nuen, Indonesia berriz egingo dut, Asiara joan nintzen, Nepal egin nuen eta esan nuen, just ondoan nago, Indonesiara joango naiz hilabete batez. Eta Indonesia beti dauka fama Bali, ez? Bali da hola lekuri famatuena, baina badaude leku gehiago edo... Bai. Interesgarriagoak edo... Bali oso interesgarria da. Bere kultura oso, daukate kultura hindu bat, orduan oso interesgarria egiten du, horrek egiten du irla, ez? Baina Java adibidez oso interesgarria da. Han daukate erlijio musulmana, Javan. Eta
hizkuntza asko hitz egiten dituzte Javan, kultura oso ezberdinak dituzte Javan, osea, Javan zaudenean aldatzen, 200 kilometroz aldatzen zara, edo 100 kilometroz, eta kultura ezberdina, hizkuntza izan daiteke ezberdina, azken finean baita ere hemen, ez? Bai, Asturiasera joaten bazara. Baina ez dakit, bazeukaten baita ere kultura mistiko bat. Nola espirituekin, ez dakit, ez dakit, dantza batzuk oso onak. Akelarre modukoren bat edo. Bai, baina maskarilla batzuekin, nola, zen oso interesgarria. Baita ere, Flores Isla da pasada bat. Ez da oso ezaguna, izango da, ez dakit, Bali, pues, izango da hemendik 50 urtetara. Bai, Flores. Flores izango da Bali hemendik 50 urtetara. Zer dela eta? Guztia dauka Floresek. Bai? Hondartza izugarriak ditu, jendea da zoragarria, gero tribuak daude hor bizitzen, bai? Ikusitzak gezu tribu horiek, eta oso polita da. Eta gainera Komodo Irlak, bakizu Komodo? Komodo ez? Komodo, el de Dragoia, Komodo Dragoia. Da parke natural bat, eta justo hortxe dago, Flores ondoan. Orduan horrek baita ere aliziente bat ematen du, ez? Edo jendeak baita ere bizitatu nahi du Komodo, eta Komodo bizitatze bauzu Floresen gelditzen zara baita ere. Eta Komodoak zer dira, horrelako natura Komodoak dira dragoiak. Dragoiak. Dragoiak? Bai, dragones de Komodo. Badira kokodrilo antzekoak, baina ez daukate ia hortzik, eta osoia daukate, eta hori, bi ordutan, osea, claro, egiten dutena da, bere presa edo bai oskatze dute, eta gero jarraitzen diote hil arte. Eta hiltzean jate dituzte. Bai, eta dira oso azkarrak, eta bueno, ni egon nintzen hor zegoen dragoia eta ni hemen. Bai, baina, eta hori daukazu hori ikusteko, baita ere esan dizuan guztia, eta baita ere badago esatute munduko, no esaten da, submarinismo oberena dago. Orduan, claro. Arraiak eta izango dira izugarriak, ez? Pasada. Zatute, oberena Egipto eta oberena Egipton dagoela, nola da, itxaso gorrian. Itxaso gorriak, klaro. Eta baita ere, oberenak direla. Egin zen zu, submarinismo eta snorkel eta, ez? Ez. Tiburoia daude? Bai. Bai, ez? Azkenean? Nik uste bai, noski. Bai. Eta nola kontrolat, nik beti pentsatzen dut hori, ez? Osea, joaten zara horrelako irla paradisiako batera, eta kriston ondartzekin, baina nolatan ausartzen zara joatera, tiburoia daudela baldin badakizu. Bueno, a ber, sartzen zara eta, bueno. Ez, guk adibidez egin genuena izan zen, Lombok, irla, Gili irlak oso famatuak dira, eta Lombok baita ere. Lombotik Floresera 4 egun ziren itxasontziz. Bertan egiten genuen lo, eta gainera, gelditzen ginen, bai mantarraiak ikustera, dordokak ikustera, orduan bainatzen zinen hor, ez? Baina inoiz ez zenuen ikusten. Marrazorik. Inoiz ez. Eta jendeak badakizki horrelako trukoak edo marrazoak agertzen dira, bostetatik 6etara. A ber, marrazoak egon badaude nik uste dut, baina ez justo hor. Osea, nik uste dut joan baztaela pixka bat ezakit. Sakonago edo. Sakonagora. Eta baita ere nik uste dut ez dira agertzen askotan, Osea, ez dira agertzen askotan. Ez dakit Sudafrikan baldin bat zauden modukoan. Osea, ez da hola. Ez que Sudafrikan ikus dezakezu ia ondartzatik, han ez. Egongo dira, bai, baina ez dakit non. Osea, nik ez non ikusi, Nik ikusi nituen mantarraiak, dordokak, beira, marrazo bat ikusi nuen, baina oso txikia. Baina, bueno, marrazo, no es tiburón blanco, marrazo txuriak. Marrazo txuririk ez. Baina, bueno. Eta adibidez, itxasontziz joatea, hainbeste egunez, nolakoa da hori? Bueno, nietzako da primerakoa. Superinteresgarria, ez? Primerakoa. Da, relax bat. Hori, diotean. Bai, da pasada, hemen ez duzuna sentitzen inoiz. Gero, beste 20 lagunekin, osea, ez nituen ezagutzen, baina beste 20... Pertsonekin edo. Pertsonekin, osea, ni bezala zeuden. Osea, motxila batekin, eta bidaiatzen orduan beste, eske 21 ginen hor.
Eta azkenean pues, lagunak ite dituzu, 21 hauek beti egoten gara pues, lau egunetan zehar, elkarrekin. 24 ordu, bai. 24 orduz. Orduan azkenean ite dituzu lagun oso onakan, bai. Eta gero, noiz bai gertatu intzaizu, adibidez, horrelako ez, barku baten lau egunez, edo ez dakit, hostel baten ez dakit zenbat egunez, norbait ezagutu eta bererekin jarraitu bidaia? Bai. Horregatik, asko gustoko dut bakarrik bidaiatzea. Nire azken bidaiak izan dira bakarrik. Asko gustoko dut norbaitekin bidaiatzea, baina baita ere asko gustoko dut bakarrik bidaiatzea. Zeren, ez dakit, nik ez dut planeatzen bidaia. Ez dut planeatzen. Nire joaten naiz herrialde batera, badakit zer dagoen herrialdean, badakit ze bizitatu behar den zer ez, baina ez dut esaten derrigorrez joan behar naizela gara. Orduan, zegatik, eske aldibidez A puntuan nago eta B puntura joan behar naiz, baina ezagutzen dut norbait. Esaten didana, ez joan B puntura, joan puntu honetara, ezagutzen ez nuena, joango naizara. Edo ez, joan nintzen B puntura, baina oso gustora nago pertsona horrekin, eta esatu, hortxe gongo da B puntua beti. Ja, bueltatuko naiz hemendik urte batzutara, joango naiz zurekin beste puntu batera. Eta jarraitzu du bidaia pertsona horrekin. Orduan, eta hori da niretzako bidaietan egin dezakezun hoberena. Gauzarik onena. Gauzarik obenetarikoa. Eta hori, eske jendea ezagutzea, ez? Eta eske agian pertsona hori izan daiteke ez dakit, izan daiteke Frantziakoa, oso ondo, ze Frantzia hemen daukazu, edo izan daiteke ez dakit. Txinakoa. Bai, Txinakoa edo Australiakoa edo. Orduan, Txinara joan nahi dut, venga, lagun badaukat Txina, venga, Txinara joan ez betxera. Orduan gauzaiek oso interesgarriak dira baita ere. Bai, munduko jende ezberdina ezagutzea eta ez... Bere kultura, bere bizitzeko modua, bere familia, guzti hori oso interesgarria da. Eta Indonesiako adibidez familiaren batean murgildu zinen edo, bai? Bai. Indonesian murgildu nintzen bi familietan. Bata izan zen couchsurfing, bale. Couchsurfing bidez. Da aplikazio bat, ez? Bai, aplikazio bat, zuk zure perfila daukazu eta, beste perfil batzu daude, orduan ni joaten naiz bihar Madrilera, eta Madrilen bilatzen dut Madrilen dauden perfilak, eta bilatzen dio perfila bat, nik irakurtzen dut bere kritikak, ez, eta nik esaten dut, geldatu naiteke zure etxean hemendik, bi egun. Bi egun ez da esaten dit, venga, bai, etorri. Orduan joaten naiz bere etxera, eta normalean pertsona horrek ez dakit muritzen zaitu pixka bat bere lekuan, bere hirian, bai. Orduan egin nuen Indonesian, egin nuen askotan, baina justo batean izan zen zoragarria, ze justo bizitzen zen hiriko erdigunean, baina ezin turistarik hor. Orduan bizitzen ginen kale batean non guztiak lokalak ziren, ume asko, umeekin jolasten genbiltzan beti, eskola justo ondoan zegoen, orduan eskola joaten ginen. Hori zu bakarrik edo norbaitekin? Bai, ni bakarrik, berarekin. Eta sumendi bat zegoen hor, berarekin joan nintzen, bera zen gia. Behitu? Orduan sumendira eraman ninduena, bai, eraman ninduena ara, eta izan zen zoragarria, eta 5 egunez egon nintzen berarekin, eta gero, Indonesian baita ere Flores Irlan egon nintzen, hau izan zen Jaban, bani bangin. Eta gero Flores Irlan, baita ere familia bat ezagutu nuen, kotxe bat hartu nuela joateko hiri batera, eta egin genuen stop bat, pizza egiteko, eta sartu nintzen hori, pizza egitera, familia honetako tabernara, ez? Bueno, etxera gaia. Eta esan zian emakumeak, zenbait ordaindu duzu? Eta taxiaren gatitanik, Karo, bereik ez ekiten ingeles. Ja. Ingelesari, orduan. Keinuekin edo. Bai, hartu zuen tiza bat eta idatzi zidan, ez dakit, 100 eta galdera ikurra. Eta nik, 150. Eta esan zidan, no. Eta izan zen, eskerrik asko. Ja. Eta hori, joan nintzen irira, eta asko aspertzen nintzen, 2 egun nituen beste galdi bat hartzeko, eta esan nuen, bueltatuko naiz justo etxe honetara, ze badago baita ere hondartze oso polita hor, eta esango dira kaixo. Eta, joan nintzen ara, eta zegoen, kaixo. Eta, azkenean gelditu nintzen bere etxean, lo egiten, afaltzen, lo egiten, eta hurrengo gunean jarman zidaten hegazkinera, izan zen pasada bat. Eta hori sinpleki ikusi zintuzten hor kalean, taxi batez, esan zuen, hau turista se la van a clavar, eta baita bakarrik laguntzea baina normalean, beira,
Indonesian ez da hori gertatzen. Indonesiako jendea da oso... Zintzoa edo. Oso zintzoa, oso justoa. Ez dute hori egiten normalean. Ez dute hori egiten. Osea, ez dakit, Marrokosera joaten baldin bazara edo Indiara edo ez dakit nora. Bai, trukea, ez? Beti da biltzate hor trukearekin. Pues, beti, ez dakit, 5 euro baldin badira, beti, pues, agian 6 edo 7 atera baldin bada, osea, Albaldin badute edo? bai, baldin badute, bale. Baina Indonesian ez, 5 euro baldin badira, esango dizute 5 direla, ez gehiagori. Eta Jon, baita esan duzu, egon zinela Filipinesetan 2 hilabetez, ez? 2 hilabetez egon nintzen. Bai, azkeneko, bueno, bidai honetako azkeneko 2 hilabetetan egon nintzen Filipinasen. Egon nintzen, bai, voluntariado bat egiten, bolondrez moduan, eta gero baiadatzen baita ere. Ze Filipinas oso handia da, eta ikusi nahi nuen, zen ere bidaiko ez dakit, laginda el pastel, ez? Nola, nire lekuri gogokoena. Osea, que han bukatu nuen, han bukatu behar nuen. Gogokoena zergatik. Pues egia esan, betidanik, ez dakit noiztik, baina beti izan dut, ez dakit, Filipinas izenak, beti zeo zer esan dit. Beti, Filipinas, exotiko, tropical, irlak, eta ja esan nuen, jo marnaiz Filipinasera. Eta azkenan, pues, ikusi nuen aukera eta esan nuen, venga, Filipinasera. Zenbat irla daude Filipinasen? Pues 10.000 inguru egongo dira, 7.000-tik 10.000 ingurura egongo dira. Irlatxo txikiak, irlatxo handiak, han ikusi nituena, pelikuletan ikusten diren irlatxo oso txikia, pues, yo que sé. Ja, guztia ura, eta bapatean, ez? Olako irla bat. Olako irla bat, eta pues, 3 palmerekin hor erdian, eta bestea arez beteta, eta jazta. Osa, intxasontziarekin joateko nahiko egokia, ez? Bai. Baina, bueno, gero baita ere egia esan bertako hegazkinak oso merkeak direla. Orduan, pues, ezakit. Eske oso handia da. Orduan, itxasontziz aldatu dezakezu joan zaitezke mendik irla horretara. Baina jo baldin nahi duzu, puntanetatik beste punta batera, ja, agian aste bat edo gehiago. Vale. Aste bat edo gehiago. Orduan, hegazkina hartzen baduzu 2 ordutan edo 3 ordutan edo ordu batetan. Eta listo. Hora agertzen zara baina, claro. Eta bolondres moduan, non egon zinen? Edo zein zen zure lana edo? Bolondres moduan egon nintzen Palawan Island, da Filipinaseko irlarik famatuena. Osea, Filipinasera joaten baldin bazara, 2 astez. Osea, denbora gutxi baldin badokozu, mundu guztia joaten da Palawanera. Zergatik, pues, hor daukazulako, pues, esate dute, hor dagoelako Filipinaseko lekuriko honetarikoak, ez? Egia esan, egia da. Osea, egia da. Niri berdin zitzaidan non egin voluntariadoa. Baina, bueno, egin nuen kontu bat workaway.infon, eta bota nituen Filipinaseko leku askotan, eta askok esan zidaten ezetz, eta justo leku Palawanetik esan zidaten baiet. Palawan oso handia da. Joan nintzen hiriburura, Puerto Princesa. Puerto Princesa ditzen da, orduan joan nintzen ara, eta egon nintzen bertan bolondrez moduan, hostel batean. 4 orduz egin behar nituen lan egunero, 5 egunez, orduan 20 ordu, jornada erdi bat. Eta, pues, lo egiten nuen hostelean, doain, eta baita ere gosariak izartzen ziren. Baina hori, eske ni ez, hasieran izan nintzen zegoen bolondrez bakarra, baina gero etorri ziren beste 3. Bat frantsesa, beste bat alemaniarra eta beste bat estatu batukoa. Vale.
Orduan, hori izan zen hobe, ez? Ezagutzen zu jende gehiago, zure egoenan daude, orduan egiten zutu plana, joaten zara afaltzera. Eta, bueno, hiriburu bat zen, hiri bat zen, orduan, gustoko litzaiake, ez dakit, hondartzan egotea hondartzan egiten, ez? Baina, esan dizudan moduan, ez etzen hasiaten leku askotan, eta azkenean joan nintzen leku honetara, oso gustora nago nintzen. Eta zenbat denbora pasatu zenuen, hostel horretan? Hilabete bat ez. Egon nintzenan, eta gero ja hartu nuen, bueno, hostel honetan egon aurretik, egon nintzen Filipinaseko irra batzuetan, eta gero ja, azkeneko 10 egunetan, hartu nuen motor bat, erosi nuen denda kanpaina bat, Beitu? Eta joan nintzen Palaguaneko puntu interesgarrienetara. Eta hori, egon nintzen 10 egun motorrarekin eta bar. Denda kanpaina utzi nuen 3. egunean, ze ekaitz batek aputu zen guztia. Eta ja berriz hosteletara joan nintzen. Eta hori, oso gustora. Esperientzia polita, ez? Orduan motorrarekin, ez? Azkatasun puntu hori, ez? Bai, beste bidatzeko eran, bazen furgoneta bat hartu, hemen autobusa bezala, baina furgoneta bat hartu, eta 4 ordutan bazinen El Nidon, adibidez. El Nido oso puntu ezaguna. Baina, gero, joate zara eta ez duzu ezer ikusten. Bakarri lehiotik, baina ez duzu jenderik ezagutzen, nik hartu nuen motorra, eta nahi nuen lekuan lau egiten nuen, nahi nuen ondartzan, nahi nuen lekuan gelditzen nintzen jatera, eta jendea ezagutzen nuen, ez? Eta motorrarekin beti ikustu zu joango nahi zara, ez? Gero jarraitzen zu bidea, ikustu du zerbait, gelditzen naiz, eta erosten du zerbait, eta ez dakit, zer hartzen dut, jendearekin hitz egiten dut. Motorrarekin izan zen pasada, eta azken finean alokatzean oso erreza da, eta oso interesgarria. Arriskutsua baita ere, esan behar nuen, zango jendea motorrarekin eta nahiko kaotikoa da guztia, ez trafiko guztia. Bai, ez daukate, karo, hemen norma batzuk ditugu, ez, begiratzeko. Nik beti esan dut, oso ondo, Anasian, oso ondo giratzen dute, oso ondo, eske dira primerakoak, baina oso gaizki zirkulatzen dute. Karo, eske ez daukate normalik. Osea, zu bat zaude, ezakit, errepidean hemen ez, imaginatu joaten ezalera Elizondora errepide horretan, eta zeda bat dago, ez? Edo autobian. Zeda bat dago, sartu behar dena, sartu behar duenak itxaron behar du, ez? Ezkean, sartzen zena tope. Pero que tiene que parar. Eta zue, en plan, osea, bai, zen pasada bat. Pasada bat. Gainera, joaten gara ez, hemengo arauekin, ez? Karo, joaten zera, hemengo arauekin, zuretzat logikoak dira, baina antzatenean esatu zu, ostras, eta gauza da, nik izan dituen istripuak, Bai, eta ez nik bakarrik, eske ia joaten den jende guztiak, eta motorrak hartzen duen jende guztiek, daukate istripuren bat. Baina ondo, ez? Bai, zorionez bai, izan ziteken okerrago ez, baina... Hospitalera eta ezin joan. Ez. Ze gainera hori ere, bidaiatzerakoan, ze egiten duzu, seguroren bat hartu edo? Noski. Segururik ez baldin baduzu hartzen, zeo gertatzekotan... Akabo, ez? Akabo. Baina benetan, osea, beti da eta... Osea, ez dut publizitatek egiten, baina beti da hobe ordaintza pixka gehiago, eta seguro egotea eta lasai egotea, ze bestela zaude lasai. Osea, ezakit, arazo txiki bat, adibidez, gu joan ginenean, lehenbiziko gunean, Bangkoken ginen, Tailandian, nire laguna eta biok, eta hegazkinean etorri ginen, baina maletak ez. Bai? Ez zituzten sartu motxilak hegazkinean. Eta guen plan, muy bien, eta orain zer? Bueno, eman ziguten 40 euro bakoitzarentzako, zeo zer erosteko, etortzen zien bitartean, eta gero segurura deitu genion, eta seguruak ere zeo zer ematen zigun. Gauza da, hori, azkenean ez genuen erabili, baina naiz eta gauza txiki batzuk izatea ez, beti ondo atorkizu ez. Orduan hori oso ondo bai. Eta gero, llegatu ziren maletak, bai, gero hurrengo gunea llegatu ziren, baina gero, Bangkoken 40 gradu egiten, normalen egoten dira 40 gradu. Gainera, ez dakit... Ezetasuna, ez? Ezetasun hori da pasada bat, eta nien, horrelako zapati batzuekin, parakan luzeekin,
Osea, Karo, Madriletik etortzen zinen, ez? karo, eta zen en plan, tu. Ezin dut, eta sartzen ginen supermerkatutan fresko goteko. Gero ateratzen zinen, eta, bakizu, zen pasa, bat. Aventuriak. Bai, baina, bueno, horrela egun batez, gero ja etorri zen maletak. Etorri ziren motxilak eta ondo. Bai. Eta adibidez, esan duzu Puerto Princesa deitzen zela, ez? Bai. Horrelako, azkenean kolonia bat izan zenez, Espainiako kolonia bat izan zenez, horrelako kutxuren bat edo horren aztarnaren bat dago oraindikan edo Bueno, a ver, arrastoren bat. bai, gauza da, bakigu nola izan ziren Espainiarrak ez munduan zehar. Zegin zuten Amerikan, zegin zuten Filipinasen eta kolonia gehiagotan. Gauza da, han egon zirela 353 urtez, Filipinasen. Asko. Asko, osea, denbora asko da. Egin zutena izan zen lapurtu, bere kultura, bere erlijioa eta guzti hori inposatu, eta ez zuten ezer utzi. Osea, ez dakit, hizkuntza, ez zuten hizkuntza utzi. Osea, Filipinesetako jendeak ez zekien Espainiara. Gazteleraz, Ez zekien gazteleraz. Orduan, ez dakit, 353 urtez egon ziren, ez 5 urtez, Pues 5 urtez, pues vale. Baina ez zioten erakutsi Filipineseko jendeari, ez zioten erakutsi ezarrez. Osea, bai da egia da, hegoaldean, irra batzuetan, broken Spanish, deituriko hizkuntza deitzen dela, osea, erabiltzen dela, hitz egiten dela, eta baita ere egia da, Filipinasen, pues, tenedor da tenedor, osea, zu Filipinas ez dakit tenedor ingelesez, eta zu el tenedor, eta tenedor. Basura, kotxe, guzti hori berdina da. Osea, para. Joaten zinen taxian edo bueno, jeep batean, jeepney. Zer da jeep bat? Dira taxi luze batzuk, eta hor sartzen da jendea. Baina horrelako dira... Dira autobus antzekoak. Kamioi edo autobus... Bai, baina da jeep handi bat. Ez jeep lujo, Bai. Eta hori, nahi zenuean gelditu, edo hartzen zenuen txampon bat, eta ez zenuen hola, pim. Bai? Barra horretan, edo jendeak esatu zen, para. Eta esatu zen, para, eta... Eta gelditzen zen? Eta zuiaten zinen. Eta ni hor nengoen, eta para. Eta... Toma, badakit! Bueno, normala hartzen den txampona, eta nintzen nela, oso... Kuriosoa da, ez? Eta egiten sola, eta... Horrelako kuriositate gehiagorik badituzte? Bai. Bere egunerokotasunen egiten dituztenak eta zuretzat zela kriston ez dakit, como guaz, ez berdina, ez? Bueno, a ver, egia esan, Filipinasen 2 lekutan bizi izan nintzen. 2 leku horiek hiriak ziren, orduan globalizazioa dela eta azkenean hango bizitza eta hemengo bizitza berdina zen, berdina. Osea, pixka desberdina, baina zentro komertzialak, tabernak eta bar. Bai, zinemak eta bar, ia berdina. Baina gero joaten zinean pixka bat herrietara eta ateratzen zinaditatik, bai ikusten zenituela gauza divertigarriak, arraroak, ezakit, ziren gauza oso kuriosoak. Adibidez, motorrak indengonean, askotan gurpila ez, nola esaten da. Zulatzen zen edo. Zulatzen zen, ez? Eta, karo, arazo bat zen, orduan, ia, 10 kilometrotara edo 10 kilometro edo 5 kilometrotara, osea, 5 kilometro bat zegoen hor vulkanizador bat. Vulkanizador? Vulkanizador, ditzen zen, ez dut, baina zen vulkanizador edo horrelako zerbait. Eta hortzen duen, egun osantzea horrela, eta, Bi pertsona edo? Bi pertsona bakarra, zen mekaniko bat. Eta gaten zen ara, eta hori, agartzen zinen hor, eta gurpila hartzen zuten, konpontzen zuten 5 minututan, tipiko vulkanizador ezak, hemen da mekaniko ez. Bai. Baina eske hori, errepidean zinen, eta... 5 kilometro bakoitzeko, bat. Edo bat, edo bi, edo gero zen duen ikusten 10 kilometrotan, baina beti zegoen bat. Eta, Ze, karo, baientzat ere, motorra asko erabiltzen dutenez ez, horrelako gauza gertatzea zen super normala, ez?
Eta gero, pues, behin joan nintzen nire lagunekin, pues, eta bere lagunekin herri batera, non tribu moduan bizi ziren, eta bertako jendea zen oso atsegina, gero kuriositate asko zeuden, gero hartzen zuten oso asko txikia daude, ez? Eta pues, gauza arraroak egiten zituzten sukadatzeko. Arraroak? Bai, nola, jo que se. Erritoak edo? Bai, erritoak. Bai? Baina niretzako oso kuriosa zen, hartzen zituzten, nik uste dut, zela, ez hori asko, baizik eta hartzen zituzten aten arrautzak, eta zuk fetoarekin, fetoarekin. Eta orduan irekitzen zuten arrautz hori erditik, eta fetoa barruan, lehenbizi egiten zuten zen edan suku hori, plazenta hori, barruan zegoen likidoa, eta gero jaten zuten ate hori, feto hori. Eta sukadatu gabe jaten zuten? Sukadatu gabe. Eta zen en plan... Jantzen nuen? Ez. Ni ezingo nuke. Ez. Nik esan nien nik ikusten du, baina nik ez dut jango. Eta jentzat zen hori oso proteina asko zeukalako edo gozoa zegoelako? Gozoa zegoelako eta proteina asko ditulako. Eta badirudio ondo datorkizulako, ez, osasunarentzako. Ostras! Baina nik ez nuen Frogatu. Eta gero gauza gehiago zeuden, gero oso ondo zegoen beti kantinetan nik jaten nuen, ze... Bai, ze gastronomikoki baita ere da nahiko interesgarria, ez? Oso interesgarria. Egite dutena adibidez da, urtarriak, ni han egon nintzen baita ere abenduako 31an, eta urtarriak baten, nire lagunekin. Festa, egiten duten festa, gauzarra, da oso familiarra. Ez dira etxetik ateatzen, baina eta beti egite dute letxon. Letxon? Letxon. Osa, hartze dute horrelako zerri bat, hartze dute, labean edo. Labean, bai. eta jate dute denen artean. Eta baita ere gauza gehiago, Eta gero, jolaste dute etxean, baina hori, mozkortzen dira. Eta hurrengo gunean, egiten dutena da, jende guztia joaten da ondartzara, hau da, errito bat, jendea joaten da ondartzara, eta bainatu behar dira gorriz. Bainatu, zeren kentzen dituzte gauza txar guztiak, eta gorriz sortea adierazteko. Bai, kolore gorriaren gauza hemen ere egiten dute, ez? Bai, egiten zuten eta oso interesgarria zen, eta hori gero gastronomikoki leku oso ona izan zen, ni beti jaten nintzen kantinetara, baituzu platera asko, zuk ikuste dituzu eta esatuzu, honetako bat, eta egiten dizute platera handi bat, eskatu dituzun gauzekin. Zer ditzen diozu kantina? Kantina da hango taberna, restaurante bat. Ez da taberna bat, da puesto bat kalean, eta joaten zaraan, baitu bere mai batzuk, esertzen zara hor, oiaskoa, ezer. Oiasko kurrirarekin dilistak zituzten, oso onak, dilistak, oiaskoa, peanut sauce, kakahuete, saltza hori, kurri, gero, ezakit, fruta asko, verdura asko, asko. Zen pasada bat, eta egiteko era oso ona baita ere. Wokean edo nola egiten zuten? No, ez, wokean ez. Egiten zuten saltza, oiasko eta guzti hau saltzetan, eta gero baita ere brasak erabiltzen dituzten, eta baratzen dezon guztia, berdura guztiak eta bar, egiten zuten, wok batean ez, baina bai, ez dakit, egiten zuten, ez dakit, koko urarekin edo, gauza hauekin. Orduan, bambu ere oso ona zegoen. Bambu? Bambu. Eta bambu, zerekin jaten duzu bambu? Bambu. Normal, bambua? Egite dute bambua eta, baita ere Laosen eta herrialde gehiagotan, baina han baita ere. Zein zen zure jakirik gustokoena? Kurri eta... Kurria? Kurri hori asko eta arroza, bai. Eta kurria oso pikantea da edo badaude... Ez, oso suabea. Ni joan nintzen azkeneko gunean joan nintzen merkatura, herriko merkatura, eta ere osin dituen ezakizun bat poltsa, 30 poltsa kurri, ezakiz 5 zentimo zemako poltsa bakoitza,
Zan ditu, venga, pues, eman 50 Bai, poltsa edo. kurri berdea, kurri... Bai, ez, horia. Nik esan Horia, nion guztia horia. 50 honetakoak. Eta hartu nituen, eraman nituen etxera, eta oraindik daukator. Eta oso suabea da, oso ona. Bai, azkenean herrialde horietako produktuak eta haragia adibidez oso ona da. Zen hemen, ez dakit, hemen guk badakigu nola funtzionatzen den hemengo gizarteak, hemengo abeltzaintza guzti, hemen hiri handiak dira, orduan supermerkatuan erosten dituzun gauzak, bakizu nola dauden, oso tratatuak, bai bakizu ez. Han zuk ikusten zuen jan behar zuen hori askoa, bai, zuk ikusten zuen jan behar zuen hori askoa kalean zegoen, hartzen zuten, edo ez dakit, guztia, ez? Zerriak, guztia zen oso freskoa eta oso ona. Eta adibidez, hori ulertzen du zure nondik zoazen, ez? Azkenean ikusten duzu guztia eta hori baino freskoagoa ezin da, ez? Baina baitaren ikusten dut igual hemendik betidanik ikusi dugun guztia oso garbia eta oso itxia eta oso ez, igual hori ikustea kalean, ez? Hartzen dutela txitoa edo oioa eta giltzen dutela hor bertan eta sukaltzen dutela, zuretzat edo ez zen horrelako inpaktoren bat edo hori ikustea? Nola hitzen duten edo nondik hartzen duten? Generalean, pues ikustea oioa dagoela kalean, ez daukala, higiene antzekorik? Bai, higiene, ez. Baina zentzu horretan horrelako higienearekin ere, egon bar zara nahiko malgu, ez? Bai, egon bar zara oso malgu. Joaten baldin bat zara, bi aukera dituzu, edo bertako pertsona bat bezala izatea. Bizi? Edo turista bat izatea eta joatea taberna garestitara eta ondo jatea. Gauza da, oso ondo jan dezakezula kalean, oso ondo. Eta ez bakarrik Filipinasen, oso ondo jate duzu kalean. Asian generalean, orokorrean oso ondo jate duzu kalean. Eta ez duzu ezer da. Diote, dela lekurik oberena, ez? Kaleko postuetan eta... Ni ez naiz inoiz gaizki jarri. Inoiz gaizki jarri kaleko janarekin, inoiz ez. Gainera, joan nintzen, behin, hau izan zen Kanboian, joan nintzen taberna batera, garestia zena, ez? Eta eskatu nituen makarri batzuk, oi askoarekin eta bar, eta jarri nintzen gaizki. Hori taberna, jatetxe on batean, kalean inoiz ez. Bueno, egia da, ez? Jatetxetan ez dugula ikusten sukaldean gertatzen dena, ez? Guzti dugu higienea eta... Bai, higienea dagoela, baina igual kalean ikusten duzunez... Baina eske kalean ikusten duzu, hartze dute eta egite dute momentuan tori. Eta super fresko, eta gainera hori, eske, bueno, nire esan zidaten, joan aurretik, baina eske bertako jendea otuta dago, ez? Edo bertako jendeak edan dezake ur hori, edo bertako jendeak jan dezake bertako janaria. Egia da urarekin, kontu handia izan behar dutela. Urarekin bai, ez? Mikrobio gehiago dituelako. Urarekin bai, ze ohituta daude mikrobioek dauzkate, eta bale. Baina janariarekin nire aholkoa da. Zuk ikusten baduzu, kalean, jende asko, toki batean jaten... Joanara. Bertako jendea berezik. Gero, gaizki atera daiteke, baina normalean beti super ondo. Eta bertako jendearekin zaude, da pasada bat. Esperientzia politagoa, ez? Buah. Ez que taberna batean jatea edo kalean jatea bertako jendearekin, ez? Zer taberna batean, jango duzu beste turista batzuekin. Claro. Baina eske bertako jendearekin jan egitea... Eta joan zara hango jendea ezagutzera, ez? Claro, eta bertako jendea bezala bizitzera. Azkenean, turistatiketa hori kentzeko, egin behar duzu, kentzeko egin behar dituzu, nik uste dut, ara joatean, turista ez arele izan behar, baizik eta bidaiaria. Turista, niretzako turista da, hoteletara joaten dena, edo ondartzetara joaten dena, ez? Baina bidaiatzen baduzu eta bidaiaria baldin bazara, ezagutu behar duzu bertako kultura, bertako jendea, beraiekin egon, eta niretzako hori da, karo, niretzako, beste pertsona batentzako izango da hobe, bere bitaiatzeko era, ez? Baina zu hori da zuretzat interesgarriena edo gomendagarriena. Hori da, eta horregatik, aukeratu nuen horrelako herrialde bat, bi hilabetez edo egoteko, eta bai, errepikatuko. Baina lehenoko komentatu nire zu ez, eta gainera turistaren kontuarekin hitz egiten ari ginen ez, joan zinela
turistei gomendatzen ez dioten Bai. toki batera, ez? Bai. Hor frogatzen zu ez zarela Bai. turista, zu bidaiaria zarela. Bueno, edo pixka tonto, ez? Bai, hori bakoitza, nik ez duen esan nahi. Gauza da, bueno, pues, Filipinas irla asko, Filipinasek irla asko ditu. Eta nik Vietnamen bi Filipinaseko Filipino ezagutu nituen, eta justo irla batekoak ziren. Eta esan zidaten, pues etorri zaitezke ona eta egon zaitezke pues, hori gauza harran, egon zaitezke bi astez edo nahi duzun denboraz. Eta zen, hemen gabale, orduan nintzen ara, eta ara joatean, pues, bilatu nuen informazioa. Eta justo, pues, sartzen bazara Espainiako webgunean, eta ikuste batzu, pues, bidaiatzeko gomenduak eta lekuak, pues, jartzen zuen Mindanao, dela irla hau, eta jartzen zuen, orain ezakiz, uste bukatu dela jaraz, baina jartzen zuen, pues, arriskoa dagoela, ISIS dago hor, ISIS taldea, arriskoa dagoela, turistak baitzen dituzte, turistak hiltzen dituzte, eta bar, ez? Eta ni, tio, ez da, bueno, idatzi nien, eta esan zidaten lasai, ez da zer gertatzen, benetan, eta nik esan duen, bueno, zuek esaten bai dazue, sinesten dut. Joan nintzen ara, eta bai, heltzean ara, hartu behar nuen autobus bat 8 orduz, eta autobus goltokian, bat zegoen hor, en plan kartel handi bat, pertsona askorekin, en plan terroristak. Se buscan, ¿no? Se buscan. Eta ni en plan, tal. Bueno, leku guztietan beti polizia bat edo segurtasun bat pistola edo metralleta batekin, sartzen ziren supermerkatuan beti pistola edo metralleta batekin, hotelean eta bar. Eta hor Cagayán de Oro zen iria, hor egon nintzen 2 astez, bereikin, eta gero ja aldatu nuen lekua. Ez nuen ezer ikusi, osea, azken fina, pues hori, bai, jartze dizute, pues ez dakit segatik, pues jarri behar dutelako edo, ez dakit segatik, baina, bueno, eske egia da, igual noiz bai gertatu delako, ez? Bai, eta irla baldin badau, pues justo puntu honetan badago terrorismoa eta hartze dute irla guztia. Egia da, arriskua zegoela, baina esan zidatenean ez zegoen arrisku handirik, horregatik joan nintzen, Osea, nik ikusten badut arriskua dagoela. Duela 2 egun egon dela atentatu moduko bat, edo? Ez naiz joaten, aldatuko nuke lekuz. Baina esan nuen, bueno, hemen ditut lagunak, esan didate oso ondo dagoela gauza orain, eta joango naiz. Eta hor egon nintzen, bai. Eta gainera esperientzia ona, hori, hotelean, harrera lekuan egoten nintzenen adibidez, errepzionistekin azkenean bere laguna izan nintzen, eta segurtasunarekin ere, eta bera metralletarekin, eta ni berarekin jajajaja, eta bera metralleta batekin, eta oso, gero argazkiak elkarrekin, oso esperientzia ona izan zen. Bai, eta gero ja, beste Filipinesetako beste lekuak ez daukat arriskurik, beste lekuek ez. Bai, jarri izan leku hori, baina, bueno, gainera, zu azkenean hango jendearekin joaten zinen, ez, orduan beti hori da. Ez berdin, ez daudela zure kabuz, ez dakizula nora joan behar duzu. Goizan zehar bain nengoen nire kabuz, beraiek, lanean ziren ez. Gauza da, pues hori, goizan zehar, irian nengoela, hotelean nengoen, jaten nintzen paseotxo bat egitera, edo zeo zer erostera, edo ezakit, kafetxo bat hartzea, eta bai nengoen bakarrik ez, baina, bueno, hiri batean nengoen, azkenean hori segurua da ez. Gauza da, hori, adibidez autobusa hartu nuenean, nintzen turista bakarra, eta ikusi nuen terrorista bilatzen zituztela eta bar, eta ni, hostia, como paren el bus, ¿sabes? Ja, badakite nola hartu, ez? Autobusa gelditzen badute. La cara me delata. Ni hartuko nute negoziatzeko, edo norbait baitzekotan ni izango naiz. Orduan, baina hori zen lehenengo eguna, ez nekien non nengoen, orduan zen en plan, baina gero ja. Piskat nerviostua zeuden ez, baina gero ja ikusi nuen nola funtzionatzen zuen guztiak. Orduan, esan nuen, bueno, lasai egon, disfrutatu. Eta listo. Eta listo, bai. Eta orain zeintzuk dira zure planak? Orain hemen zaude, bueno, nahiko lasai, ez? Orain master bat egiten nahi naiz, irakasle izateko masterra. Eta, bueno, orain arte lehen esan dudan moduan, bidaiatu dut, beste herrialde batzutera joan naiz lana bilatzera. Orain nire plana da hemen egotea, baina ez dakizen bat denboraz. Seguru daukat aterako naizela berriz.
bizitzera, bidaiak noski beti, baina bizitzera nik uste dut beste esperientzia bat izan behar dudala, ze... Luzeago, edo ze egon zara orain, bueno, 2 hilabete, 3 hilabete, ez? Bai, 6 hilabetez edo 5 hilabetez, jo maldin banaiz, bueno, joan nintzen Maltara, joan nintzen Berlinera bizitzera, eta 5 eta 6 hilabetez egon nintzen, edo hola. Jate maldin banaiz, pues segurazki gehiago, baina ez dakit. Gero agian hemen zehose harrapatzen dut, lanbide bat harrapatzen dut hemen, eta guztu nago, eta esaten, bueno, pues ya... Plan asko egin gabe. Baina nik uste dut hemendik nire, osea, ez naizela egongo beti Iruñan. Osea, mundua oso handia da, eta nik uste dut beste lekuetan ere... Ezagutu nahi duzula, ez? Beste lekuetan ere egon bar garela, ez? Ba, bueno, Jon, espero dut noizbait Kuba eta Mexikora joatea eta hasiera bueltatzea. Bai, hori seguro, hori seguro. Zorte on guztiarekin. Mila esker. Agur. Agur.